Bieto piroteknia etxearen zuak ikusi ditugu. Lehiaketara doan, hirugarren piroteknia etxea. Gogoratu, zuek ere izan zaitezketela epaimahai. Oso erraza da parte hartzea. Lehiaketako babeslea den Euskaltelek puntuak urbildu zaitezkete. Hauek Kontxako erlojuetan eta udaletxe aurrean aurkitzen dira. Bertan aurkituko dituzue bozketa egiteko kupoiak. Hauek bete eta zuen botoa eman. Oiko SMS-a bidaltzeaz gain Euskaltelen Donostiako aste nagusia aplikaziotik zuzenean eta doan bozkatzea da aurten berrikuntza nagusia.